Hor, hasteko guri diru laguntza ekartzen aldute, mailegu bat ekarri dute 15.000koa antolatzeko etxe hori, eta hori 3 urtez behar du berriz gilat eman. Diru mailan laguntzak ekartzen duzte. Iaz egin zen deialdiari 76 proiektu eramailek erantzun zuten. Horietarik 20 atxikiak izan ziren udalbiltzaren partetik, hor muntatu zen epaimaiaren partetik, eta bakotsa 6.000 euro jaso zuen. Horiez gain beste 5 proiektu lagunduak izan dira Baxe Nafarroa eta Siberuan. Horrekin esaten aldugu bilana baikorra dela. Pirinioak lan eta bizi egitasmoa martxan jarri genuenean, batez ere lanketa bat egin zen gaindegiarekin, nolabait Euskal Herriko lurralderik behartsuenetakoa edo hainbat aldagai ekonomiko eta soziologikoa kontutan hartuta, hau da ikastolak zetokitan dauden, zerbitzuak eta horrelako aldagaiak kontutan hartuta, ze eremutan esku hartzea premiazkoa zela ikusi zen, ez? Orduan, horren baitan, ikerketa horren baitan hartu zen erabakia Pirinioaren bi aldetan esku hartze hori izatea. Eta orduan, Nafarroa Garaia eta Xuberoako hainbat herri hartu zian, 103 herri okerz banago. Hori izan zen, eta diru laguntza batzuk izan ziren, deialdi publiko bat egin zen, eta arrakastatsua gertatu da, egia esan. Hunkitzen den eskualdea da eskualde ahula, ekonomikoki ahula, mugaz bialdetarik gauza bera gertatzen da, eta beraz ekonomia ahul hortan zerbait laguntzaren ekartzea eta gainerat mugaz gaindiko laguntza bat, hori oso gauza importanta den, gauza edera. Diru laguntza ez da biziki handia, baina hor da. Eta zumait aldiz, proiektu batek gauza gutxi du eskaz. Instituzioen aldetik gertatzen dena da, baldintza batzu finkatzen dituela instituzioak laguntzaren ugaiteko, eta baldintza horiek gertatitake ez baldintza horietan sartzea proiektua tipiegia delakotz, mandezagun, edo ez duelakotz helburua, finkatu den helburua osoki unkitzen, edo beraz, errexago da olako programa batzuin bidez, berzegisan agertez litaizken proiektu batzuen unkitzea. Kontua ez da aurkezten dien proiektuak udalbiltzaren egitasmoarekin bat edo ideologi politikoarekin edo nahiarekin bat egiten dutenik, ez? Kontua da, tokiko garapena sustatzen dugunean eta elkarlana eta herrien arteko elkarlana sustatzen dugunean Euskal Herriaren elkarlana sustatzen ari gala. Beraz, batzuk badia Euskarari lotzen dian egitasmoak, beste batzuk dira proiektu partikularrak, baina azken finean da denon onurako den zerbait, ez? Eta horrelako beharrak asetzen duen neurrian, Euskal Herriaren beharrak ere asetzen dituela ulertzen dugu, ez? Beraz ez da hildo politiko batekin edo egitasmo zehatz batekin bat datozen proiektuak, baina bai diala nolabait tokiko garapena sustatzen dutenak, eta horrelako tokietan tokiko garapena sustatzen denean Euskal Herriaren garapena ere sustatzen da.